gara betirako. Bai, entzuten da? Baietz, espero dut, kaixo lagunok, zer modu zaudete? Bueno, azkenean hemen gaude. Lasaie jaiak hasi dira, atzo hasi ziren, eta gaur izango dugu kontzertua, kaskabilekin kantu eta dantza. Eta begira, ez nago bakarrik, izan ere hemen topatzen duzue kaskabilen marrazkia, baina kaskabil hemen dago, nerekin dago, kaixo kaskabil. Eta ez dago bakarrik, nor dago berarekin, ezagutzen alduzue hau? Ezagutzen duzue? Bai, Juan bada. Aurten lasai jaiak ospatzen ari gara etxetik, Baina Juanba ere gurekin dago. Kaixo, Juanba, zer moduz? Oso ondo, kantan eta dantzan egiteko gogo handiekin. Abai, Juanba, begira ikusten ari naiz orain, ditugu 108 lagun gurekin. Ari direla ikusten hau, zuzenean gaudelako. Bueno, lagunok, hasi baino lehen kontutxo batzuk, azaldu behar ditugu. Kontzertu hau zuzenean da, horrek zer esan nahi du. Ni orain nagoela nere etxean zuekin zuzenean egiten. Hau ez dago grabatuta. Doa 30 segunduko atzerapenarekin, hori bai esan behar dizuet. Eta bestalde, hemen ikusten duzue hemen behian, ikusten duzue Telegramen logoa eta abildua kaskabil jartzen duela hor. Zer esan nahi du horrek? Kontzertu honetan, saiatuko garela, kaskabilekin hitz egiten. Hau da, kaskabileri aldizkiozue mezuak bidali. Eta ze mezu izan daitezke, aurreratzen dizuet, momentu batean, asmakizun bat izango dugu. Eta asmakizun horren erantzuna alduzue bidali kaskabilen telegramera. Nik bere baimenarekin hartu diot kaskabileri tableta eta begira. Hemen ja jaso dugu mezu bat, Hemen dakat kaskabilen telegrama irekita. Esaten dizuet, hau da, esperimentokon gaseosa, gurasoentzat. Orduan ezakit oso ondo ikusi ahal izango dugun edo oso pendiente egongo naizen oneri. Baina zuek bidali zuen mezutxoak aldezute bidali erantzuna, zearena, gero jarriko dugun asmakizunarena, edo bestela ere aldezue zuen eskakizunen bat egin, edo kanturen bat nahi badezue, bidali eta saiatuko gara jartzen, edo baldin badakit saiatuko naiz jotzen. Ikusten duzue hemen nagoela eta ez dudana instrumenturik, zer egingo dut? Ai ama. Bueno, hemen ditut instrumentu pila bat, baina hori gero igual erakutsiko dizuet. Hemen daukat gitarra eta gitarrarekin hasiko gara. Beraz, presatu zaitezte dantza egiteko, jarri zutik, baina naizue, ez naiz ni bakarrik egon kontzertu honetan, izan ere, HH-ko irakasleak eta LH-ko irakasle batek ere, sorpresatxo bat bidali digute. Izango ditugu, ere, HH-ko irakasle desberdinekin dantzatzeko eta kantatzeko aukera, begira. Eider Fernandezek orain bidali digu. Kaixo, jartzeu, kaixo, Bueno, karo, nik ikusten ditut Telegrameko, seguraski gurasoen izenak esaten nahi naiz, baina, esaten dudana, Eder, haupa kaskabil eta haupa Ander, hementxe, hasi dira iristen. Esaten dizudana, Telegrama tarteka begiratuko dut, bale? Baina zuek bidali hor nahi badituzue, gauzatxoak eta kontutxoak. Hasiko gara, txapelak enduko dutze, orain ja beroa daukalden hotza nuen, eta beroa daukat orain. Eta hasiko gara ezagutzen duzuen kantu batekin. Ea orain, ikusiko deu, gitarra ondo entzuten dan, ai ama, horrela, ongi. Ongi entzutea espero dut. Gitarra. Zeinekin hasiko gara, begira, hemen daukat zerrenda. Eta adibidez, hasiko gara ezagutzen dugun kantu batekin, aizue, badakizue begira. Egon garen egun hauetan, etxean egon garen egun hauetan, ez ginela ateratzen ez da pasiatzera, bakarrik lanera juteko eta, lanera jun behar zutenek eta, por cierto, hemen dikan, musu bat, egun hauetan lanean egon diren guzti hoiei, zaintzen, egon zareten guzti hoiei musu handi bat, kontzertu hau zuentzat ere eskenia, kontatu digute eta ikusi genuen egunkarietan nola animaliak bapatean bueltatu ziren, menditik irira jetxi ziren. Ara? Aizue? Beraien lekua bilatu nahi zuten eta etorri dira eta ikusi ahal izan ditugu basurdeak eta ateak eta Donostiko kaleetan.
Eta gure animaliak gustatzen zaizkigu horregatik abestuko dugu animalian abestia eta dantza. Zuek badakizue, ezta? Ez dugu dantza hau esplikatu behar, bai? Ea tonua. Oianetik. Oso garrantzitsua da tono egokia aukeratzea, Oianetik. Hortxe, venga, prest. Ba, hasiko gara hola ibiltzen. Pam, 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 pam. Bat, bi, bat, bi. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Lurrera danak, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil. Gora! Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Zuek oianetik badoaz, handiak ta txikiak. Oianetik badoaz, handiak ta txikiak. Barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Venga, azkena dana juntu. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Osongi, hau pazuek. Bueno, a ver, hemen txe, sekulako mezu pila orain, Egingo dugu pixkat irakurriko ditugu mezuak, a ver. Azalde gitarrak, kaixo kaskabil, eta musu pila bat. Kaskabil, zuretzat, Kaixo, esaten dizute. June Benedikto, kaixo guztioi, haupa lasaie, eta haupa Ander, eskerrik asko June, haupa zuek. Eneko Laziregi, oianetik badoaz animaliak, Eneko nola gustatzen zaizkigun animaliak, Elene, kaixo kaskabil, Elene naiz, irrikitan nago zu ikusteko, ondo segi, primeran. Ane Pikerok ere mezutxo bat bidali digu, haupa kaskabil eta haupa lasaie jaiak, prez gaude gure artistak ikusteko. Ola ziregi, bai, hau da, Eneko, suposatzen dut, Eneko dela, igual da beste Ola ziregi bat. Eider Fernandez, kaixo, LH bateko, Joanesen eta LH bosteko, jaren amanaiz, haupa lasaie, haupa Ander, mundialak zarete. Bueno, eskerrik asko, jun bidaltzen nahi baitu zuen mezutxoak eta jungo gara irakurtzen hemen, zuzenean, gogoratu, 30 segunduko atzerapenarekin goaz. Nik jasotzen ditut momentuan, baina 30 segundu beranduago goaz. Animaliak gora eta animaliak bera aritu gara, eta aizue, ikusten dute, 158 pertsona, hemen egongo zarete adin guztietakoak. Suposatzen dut, aurre hezkuntzatik, lehen hezkuntzara, eta agian haundiren bat ere bertan izango dela. Zuek ezagutzen alduzue animalietaz ari garela, bada kantu bat, ez zait etortzen orain burura, da txakur bati buruz, jun pentsatzen, ezagutzen dezue. Txakur bat, deitzen dana, ez da bingo, ez da B-I-N-G, ez da hori. Da,
Ez zait etortzen. Bai, pintxo da, hori da, zuek bazen egiten, Bueno, HH-ko irakasle batek pintxo kanta joko digu, ez dizuet esango ze irakasle, ez da ze instrumenturekin, sorpresa. Eta zuek abestu behar duzu, zeren berak ez du abestu, zuek abestu behar duzu, ados? Beraz, prest, pintxo abesteko, jarri zaitezketan ebe zu horrela, pintxo bezala, lauanketan edo txakurra bezala hola eserita txak, Eta abestuko dugu pintxo. Ea nor den, ea nor prestatu digun abesti hau. Ea ezagutzen zuten, errexa. Errexa, baietz. Oso ondo, abestu. Aupa Leire! Leire zen! Aupa Leire, eskerrik asko! Aizu eze ondo jotzen duen Leirek trikitisa, Eskerrik asko Leire bidaltzeagatik bideotxo hau, eta abestu dugu pintxo. Eta jarraitzen dugu, pintxo, Pintxo da, beste gauza bat, pintxo, terrazetan, jan izango duguna Laister, ez badezu egin, Bueno, jarraitzen dugu kontzertutxoarekin eta animaliekin ari ginen. Animaliak, ezagutzen duzuen ondorengo kantu hau. Kantu hau ezaguna eginda, hau 2 urteko gelan da Greatest Hits. Top gaztea, 2 urteko gelan top gaztea bat egongo balitz, kantu hau egongo litzake bertan. Ea ezagutzen duzuen animaliei buruz ere, aktualitatea handiko abestia. Peru krokodiloa, aurrera doa. Bai, egin beharko dugu. Peru krokodiloa bezala, krokodiloa, aurrera doa. Elefante Martin, elefantea bezala. Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Bai, bizikletan. Eta gero esango dugu, orain hanka baten gainean, orain besoa zea, edo begia tapatuta, bale? Peru... Tonuak. Esan dut gaur goizean, tonuak apuntatuko ditut. Eta apuntatu ditut? Ez ditut apuntatu. Hortxe, bueno. Bat, bi, 3, 4. Peru krokodiloa, aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, tani bizikletan beste aldera noa. Osondo! Peru krokodiloa, aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Eta orain, hanka baten gainean, hanka baten gainean, Prest, 1, 2, 3 eta 4. Peru krokodiloa, aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Osondo, eta orain begi bat tapatuta eta hanka baten gainea. Ai ama, kontuz etxean, Prest, 1, 2, 3 eta 4. Peru krokodiloa, aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera doa. Eta orain makurtuta. Ai ama, makurtuta. Bi hanken gainean nahi badezu, eta begia ireki. Bestela, ai ama. Makurtuta, prest!
Bat, bi, hiru eta lau, Peru krokodiloa, aurrera aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Eta orain amaitzeko, etxeko guztiak elkarrekin, besarkatu, hori da danak elkarrekin, begira zuzenean gara 164 orain, beraz 164 pertsona imaginatu elkarrekin, bueno, bakoitza bere etxetik, Prest, azkena da elkarrekin besarkatuta, bat, bi, hiru eta lau, Peru krokodiloa, aurrera aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio gure oioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa, eta zu bizikletan beste aldera zoaz, eta ni bizikletan beste aldera noa. Oso ondo, haupa zuek, bueno, izerdia botatzen egongo zeate honezkeo, ezta? A ber, jarraitzen dute mezuak iristen, azkar. Ane Morenok bidaltzen digu, haupa kaskabil eta lasaie festak. Eta hementxe azalde gitarrak sticker superpolitak bidaltzen dizkigute. Haupa Ander, eskerrik asko omenaldi honengatik, Oxel eta Maialen, Hortxe, bai, badakigu, gurasoak ere bazaudetela, gurasoen artean bazaudetela ere, hor lehenengo lerroan egontzaretenak, eta maite zaituztegu pila bat, Haupa zuek, gauza, venga, gehiago, Ander Luari Zaierdi, haupa kaskabil, oberen azara, asko zaindu, Ander eta Juanba, maite zaitu, haupa zuek. Mentxe, kaixo kaskabil, agur gehiago, kaixo kaskabil, eta haupa Miren, ojo, Miren, Paulak idazten du, Mirenek ere parte hartuko du, adi egon, zeren momentu batean ere azalduko da. Eta hementxe, Jotarra, kaixo kaskabil, Josu, Unax eta Ibeiren partez, eskerrik asko animatzeagatik, eta hementxe, animo gehiago, eta haupa, azalde ditarrak ere, mezu gehiago, bueno, eskerrik asko, gogoratu, eskaerak ere bidali aldituzue, aizue. Dantza egin dugu animaliak bezala, baina zuek badakizue, leno trikitisa entzun dugu, eta trikitisa hemen Euskal Herriko instrumentua da, eta, ojo, gure eskolan baditugu trikitilariak, ez da bakarra leire, beste irakasle batek ere jotzen du trikitisa, eta oso ondo ere, eta ez hori bakarrik dantzariak ere baditugu horregatik, prestatu zaitezte, zeren dantzatuko dugu, uste dut, harina, ez, fandango bat dantzatuko dugu, beraz, prest horrela, fandangoa dantzatzen da horrela, besoak hartzen dira hola, eta mugitzen gara alde batea eta bestea. Itziarrek eta Arantxak prestatu digute bideoa. Zuek ez badakizue hola ondo egiten lasai, egin nik bezala, nik bizkat egiten dut mugitzen ditu tankak, eta listo, hemen kontua da, borondatea eta jartzea hola gogua, eta erritmoak indantzatzea tola, bale? Beraz, badatoz, Itziar eta Arantxa, fandango bat dantzatzera, prestatu etxean, venga!
Aupa, gure artista. Bueno, ikusi dezue, zeinen ongi. Zuek ere dantzatu duzu etxean? Probetxatu, zuek ere dantzatzeko. Eta, ojo, iritsi zaigu mezuen artean eskari bat. Gero irakurriko ditugu, mezuak, mezu guztiak, baina hementxe idazten digute. Hau pander, haupa kaskabil. Txirintxanketan abestia dedikatu nahi diet 3 urteko gelakoei. Beraz, 3 urteko gelakoentzat txirintxanketan abestia. Eta esango duzue, zer da txirintxanketan? Ba begira, niri hitz hau asko gustatzen zait izan ere hitzak ja abisatzen digu zer den. Txirintxanketan da ibiltzea, hola saltoka pozik goazenean bezala, ez goaz saltoka, baina hola ibiltzen gustora. Eta txirintxanketan, aurrekoan gogoratzen zaret egin genuen beste musika emanalditxo bat hori grabatuta eta hor esan genuen, kalera ateratzen ginenean txirintxanketan joango ginela. Eta izue, pixkanaka atera gara kalera, bueno, pixkanaka ari gara eta bueltatuko gara, elkarrekin egongo gara berriro, bale? Eta dantzatuko dugu eta abestuko dugu txirintxanketan. Mendian, edo patioan, edo hemen Loiolan, baina elkarrekin, bale? Orduan, txirintxanketan, hau nahi badezue, dantzatzeko etxean egin dezakezue kalejira moduan. Hola heldu eta ibili txirintxanketan saltoka, hola kalejira bezala. 3 urteko entzat. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan zer mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan meriendatxoa ekartzen. Txirintxanketan guzion artean jaten. Benga, orain 2 urtekoak. Eta besteak ere nahi badezu, baina bereziki 2 urtekoak. Saltoka, txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan amaiketakoa ekartzen. Txirintxanketan guzion artean jaten. Eta orain 3 urtekoak, haupa 3 urtekoak. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan amaiketakoa ekartzen. Txirintxanketan guzion artean jaten. Eta 4 urtekoak ere, venga, 4 urtekoak haupazuek. Saltoka, 1, 2, 3 eta 4. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan amaiketakoa ekartzen. Txirintxanketan guzion artean jaten. Eta orain 5 urtekoak. Prest? Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan mendira noa, txirintxanketan zer egiten. Txirintxanketan meriendatxoa ekartzen. Txirintxanketan guzion artean jaten. Txirintxanketan meriendatxoa ekartzen. Txirintxanketan guzion artean jaten. Aupazuek! Bueno, aurre hezkuntzako lagunei dedikatu diegu, baina badakigu lehen hezkuntzakoak ere hor zaudetela, Eta horregatik zuentzako bereziki dedikatutako kantu bat joko dugu orain, nik ez dut joko du zuen irakasle batek. Eta zein da irakasle hori? Pista bat eman beharko dizuet, zeren hain ondo mozorrotu da kantu honetarako, agian ez dezutela ezagutuko. Nik uste ezagutuko duzuela, beraz ez dizuet pistarik emango, baina asmatzen dezuen orden. Berak gitarra joko du, beraz ni azalduko naiz kuadradito batean hor, eta erakutsiko dizuet dantza, baina da pingui-pinguino dantza, bai? Badakizue pingui-pinguino, zuek ikusi eta jarraitu, bale? Ez badakizue, ikusi ahal izango nauzue, pingui-pinguino. Eta dakizuen orden irakasle hori. A ver. Kaixo, esaute aldezu zuek pingui-pinguino abestia. Hai? Ingo dantza elkarrekin? Venga, prestatu. Pingui-pinguino txiki-txikia, plis, plas, sabela zuria. Plis, plas, sabela zuria. Ano borobila, bufanda gorrilla. Plis, plas, dottore jantzilla. Plis, plas, dottore jantzilla.
bihotzetan eskuin eta ezker. Plis, plas, mokoa luzoker. Plis, plas, mokoa luzoker. Negu altzean lodi, lodia. Lodiagoa binik. Oso lodia. Plis, plas, mugito ipurdiak. Plis, plas, mugito ipurdiak. Mua, mua. Bueno. Ezagutzen zenuten irakaslea? Ondo mozorrotuta, Bueno, irakurriko ditugu mezutxo batzuk, Azkar. Xabi eta Antia, atope gaude, haupa zuek. Kaixo, kaskabil, ni Alex, haupa Alex, estikerra bidaltzen dizkigute ere, saurka handi bat leireren partez. Ara, hemen argazkiak ere, bira ze ondo ari dian pasatzen, Jun eta Maili larrain zarrotxe, haien etxean dantzan. Bueno, lagunok, jarraitu beharko dugu. Zea honekin, orain, kantu hau kantatzen dugu, kantu hau kantatzen dugu 2 urteko gelan, baina badakizue, 2 urteko gelan lantzen dugu pixkat koordinazioa eta horrelako gauzak, eta hori danontzat baliagarria izaten da, eta danok errepasatu behar izaten dugu, gurasoak zuek ere, beraz, eseriko gara lurrean, eta kantu honek esaten digut zer egin behar dugun. Horregatik, jartzen dugu hasieran 2 urteko gelan pixkat erresa dalako eta, baina nojo, zeren komplikatuz joango da. Kantua apalatxo da, eta esaten digu eskuak hor jarri behar ditugu. Eseri elkarrekin, apatxo lurrean, eta zeren, kolaborazioa ere beharko duzue uneren batean. Beraz, apalatxo. Kantu hau, Imanol Urbietarena da, lehen ez dugu esan ere, kantu kolore, ezagutzen dituzu egileak, baina nahizue gogoratu behar dira ere kantuen egileak, Hau, Imanol Urbieta hundiarena. Eta badakitau ere, 4 urteko asko gusten zaizuela. 1, 2 eta 3. Orduan, apalatxo egiten deunean, hola, joko dugu, hanketa mai, plas, erritmoa barkatuko dugu. Apalatxo, zein ederki, apalatxo, jolasten goizetik. Apalatxo, zein ederki, apalatxo, jolasten goizetik. Eskuak buruan, eskuak belarritan, eskuak ahoan, eskuak txaloka, eta guazen apalatxo, zein ederki, apalatxo, jolasten goizetik. Apalatxo, zein ederki, apalatxo, jolasten goizetik. Eskuak buruan, eskuak lurrean, eskuak ipurdian, eskuak ondokoaren buruan, eskuak ondokoaren belarrietan, eskuak ondokoaren begietan, eskuak ondokoaren sudurrean. Eta guazen apalatxo, zein ederki, apalatxo, jolasten goizetik. Apalatxo, zein ederki, apalatxo, jolasten goizetik. Aupa zuek! Bueno, gehiago, norbaitek chat sekreto bidali digu, chat sekreto. Telegramen ere egin omen daiteke. Kaskabil, gero mezu guztiak ikusiko ez du, Berriro nahi dugu eskolara joan, esaten digute. Guk ere nahi dugu joan eskolara berriro, jo. Gaina pila bat, desiatzen gaude. Gaina laizzer. Bida, Antiak eta Xabierre bidaltzen digute hemen argazki bat. Hortxe idia dantzan, haupa zuek, haupa Kaskabil,
Iker eta Noa, hortxe, Helenek ere argazkia bidaltzen digu, ara, Eider, eta Helenek ere argazkia bidaltzen digu, Jare eta Joanes, hementxe, dantzan, ere, pinguinorena. Jarri nahi nituen ere argazkiak ikusteko antaia izango zen la bomba, badakit, baina ez naiz iristen. Kaskabilek ez zuen jarri nahi hor, teklatuari ematen eta pintxatzen nola irudiak zuek ikusteko eta azkenean ezin izan dugu. Aizue, esan dizuet, ni enroiatzen ari naiz pila bat, baina baditugu ere irakasle artistak eskola honetan. Oraingoan, ojo, hartu arnasa, ja ikusten dut telegramaia badakazuela prest, eta jarriko dugu asmakizun bat, eta nik aitortuko dizuet gauza bat, nik ez dakite asmakizun horren erantzuna, zeren bidali didanak ez dit esan, ez didazu esan, usue zein zan erantzuna, eta ez dakit, benetan esaten dizuet, hau ez da broma. Orduan jarriko dugu, eta izango dezue minutu eta erdi, asmatzeko eta bidaltzeko telegramera, bale? Ean hork asmatzen duen. Beraz, adi egon, hartu tabletak edo mobilak edo gurasokin, eta asmakizuna dator orain, Ojo, usueren asmakizunak. A ber. Beti ari den arren, hasten eta loditzen, ez da, bere lekutik sekula ere mugitzen. Zer da? Bueno, eta hau pitatzen, bukatu da minutua, asmatu duzue? A ber, hemen, irakurriko ditu batzuk. Paula Bermejok dio, zuaitza. Hemen Antiak eta Xabierrek, zuaitza, diote. A ber, zuaitza, nire tripa, nire hilea. Eneko hola ziregi, ai, eneko. Jun eta Maili, zuaitza, Unailiza Soainek ere bidali digute, eta gaina bai eskatu du kanta bat, gero abestuko dugu. Zuaitza, baita ere. Vallejo ere, zuaitza, enborra, bai. Ojo, hemen bat desberdina ere, olentzero, izan daiteke olentzero. Eider Blanco naiz, asmakizuna zuaitza. Fernando, azalde gitarrak, zuaitza. Hau palasaie, eskerrik asko. Hau pakaskabiltak gora Juanba, zuaitza, esaten dute hemen. Zuaitza izan daiteke, hemen audio batzuk bidali dizkigute ere. Baina orain ezin ditugu jarri, pena hundiakin, baina zuaitza. Ander, Luarizayerdi, zuaitzak. Eta Juno Benedicto, zuaitza. Bai, zuaitza zan. Bueno, esan dut bai, alegremente, nik uste dut zuaitza izango dela ere. Iruditzen zait, baina olentzero izan daiteke eta enekok esan duena, bere hilea eta bere tripa. Izan daiteke ere. Bueno, ikusten duzue, erantzun anitz eta erantzun desberdinak egon daitezkela. Bueno, jarraituko dugu kantu batekin. Eta kantu honetan landuko ditugu erreflexuak, bai?
Eta zer da erreflexuak? Begira, ez dakit leno ikusiko zenuten, baina medikuan leno, ematen zuten hemen, eta batzutan oraindik egiten dute, ematen zuten hemen, hola, kolpetxo bat, klik, eta belaunak tak egiten du. Zuek probatu hola, ematen badiozu horrela, hankari, klank, mugitzen egiten du erreflexua. Bueno, hori gero probatu, eta ez eman oso fuerte, eman behar da suabe belaunean. Ea orain lesionatu pila bat izango ditugun. Erreflexuen kanta egingo dugu. Eta erreflexuen kanta, hau bidali nizuen aurrezkuntzakoi, nik esango dut, bai, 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 eta zuek esan behar dezue denbora guztian kontrakoa. Orduan, nik esaten behar dut, bai, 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 zuek esan behar dezue, ez. Baina, gero nik esango dut, ez, eta zuek zer esango dezue? Bai, bai, bai. Ja, baina gero nik esaten badut, bai, ez, bai, zuek zer esango dezue? Ez, bai, ez. Eta gero joango naiz hitz gehiago sartzen, beraz, izango dago pixkat, lio, Hementxe, Zuaitza, Ikerretanoa, Amaia, Zuaitza, Jun eta Amaili, Zuaitza, asmakizunaren kanta, hori da. Olatz, Antxordoki bidaltzen digu ere, haupa Olatz, hemendikan agur bat Irunera. Haupa Lasaie, eta haupa Juanba, Jun eta Amailik ere, asmakizun, eta hori da. Bueno, hori irakurri dugu leno. Oso ongi, erreflexuak. Por cierto, titiriteros de Binefarrena. Aupa titiriteros de Binefar. Aragoikoak dira, bikainak. Gaztelaniaz egiten dute eta guk euskaratu genuen kantu hau. Baina sartu interneten, titiriteros de Binefar. Krema, zoragarria. Froga... A ver, Froga ditzagun erreflexu horiek, froga ditzagun erreflexu horiek, nik bai esatean, zuek ez esan, nik ez esatean, zuek bai ez esan, bai, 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 ez, bai, ez, bai, ez, bai, ez. Froga ditzagun erreflexu horiek, froga ditzagun erreflexu horiek, nik gora esatean, zuek bera esan, nik bera esatean, zuek gora esan, gora, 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 bera, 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 gora, bera, gora, bera, bera, bai, ez bera gora. Froga ditzagun erreflexu horiek, froga ditzagun erreflexu horiek, nik txuri esatean, zuek beltza esan, nik beltza esatean, zuek txuri esan, beltza, beltza, beltza. Txuri, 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 txuri beltza bai, beltza txuri ez, gora beltza txuri, bera bai ez. Froga ditzagun erreflexu horiek, froga ditzagun erreflexu horiek, froga ditzagun erreflexu horiek, froga ditzagun erreflexu horiek. Aupa Kaskabil eta aupa zuek. Bueno, konturatu altzarete, begiratu alduzu leiotik. Esan dut zuzenean dela. Une honetan, orain, ez du euririk egiten. Zerua lainotuta dago, baina atzo. Atera gintezkela terrazan 2 metroko distantziarekin eta prekauzio guztiakin, gogoratu. Kafetxo bat hartzera edo zerbait, sekulako zaparra da. Eta akordatu ginen kanta honekin. Aterkia eraman ateratzen bazarete kalera, kontu zibili. Euritikan babestu behar gera. Ni atzo euriarekin paseatzera joan nintzen, zeren mugitu behar da pixka gorputza, baina ondo babestuta, aterkiarekin, urrengo kanta, 2 urteko Amaiurrek bidali digu. Bai? 2 urteko entzako eta HH-ko
guztientzako, bale? Bueno, haupa maiur, hortxe, ea asmatzen dezuen ze kanta den. Eta, por cierto, dantzarekin, berak dantza egiten du, zuek ere, dantza egintzazue, aurrera! Eta hortxe jarraitzen entzuten entzuten da, pixkate eromena dago, Bueno, jarraitzen dugu eta mezutxoak iritsi zaizkigu. Nora eta Hugok esaten dute, ze zaila erreflexuena. Bada pixkat komplikatua, hori azkar pentsatzeko da, baina, bueno, praktikatuz eta horrela lantzen ditugu erreflexuak. Neri ere kostatzen zait, abesten dudanean ere lio bat egiten dut batzuetan. Hementxe, Oxelek eta Maialen Zuaitza, esaten dute, oso ondo. Eta hola, Gaizkak bidali du ere mezu bat. Esaten du, haupa lasaie, haupa gaizka. Bueno, jarraitzen dugu. Urrengo kantuan dantza badakizue eta hau eskaini nahi diet 5 urtekoei. Letra dakat hemen ze ez dakit buruz, hau begiratu beharko dut pixkat, baina badakizue aurten urte berezia izan dela, zeren, bueno, ja denbora genera eman, baina ari gara geroz eta gehiago proiektuekin eta horrelako gauzak egiten, eta espazioari buruzko proiektu egin zuten 5 urtekoek, aurten esango nuke, igual urteak ja dantzan ditut, ez dakigu denbora nola pasatzen da. Baina kantu hau badakit gustatzen zitzaiela asko eta badakitela ere koreografia beraz. Astonauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtargia. Astonauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, ta jan behingoz arrautza, koetearen ordez, nahi du igo gailua, hau da hau astronauta, hau da hau kankaiua. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtargia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, ta jan behingoz arrautza. Ogitarteko gisa, jaten du tomatea, hau da hau astronauta, hau da hau zelebrea. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtargia.
astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilargia, ta jan behingoz arrautza, ipuinak ikusteko, dabil ipurtargia, hau da hau astronauta, hau da hau zelebrea, astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zein despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtargia, astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, ta jan behingoz arrautza. Haupa, astronauta, Bost urteko astronautentzat bereziki eta guztientzat ere aizue. Eta orain, ja pixkat, martxa hartu degula, nik uste momentua dela dantzatzeko beste euskal dantza bat. Ojo, 7 jauziak. Honek badu berea, Beraz, adi-adi begiratu eta izango dugu Arantxa alde batean eta Itziar beste aldean eta beraiek esango diguten nola dantzatzen den. 7 jauziak, hau pazuek, ea nola egiten duzuen, nik ere hemen egingo dut, Aupa gure artistak. Bueno, aurrera jarraitzen dugu eta begira jaso dugu eskaera bat.
Lucia Sotillosek bidaltzen digu arantxan-txan dantzatu nahi dutela, eta noski, arantxan-txan arantxa ikusi eta gero trikitisa jotzen, nork ez du nahi arantxan-txan abestia abestu eta dantzatu. Zuek gogoratzen dezue koreografia? Nik ez dut gogoratzen. Ez da egitu oso ondo nola zen, baina zuek gogoratuko dezu, ez da? Arantxan-txan, nik musika bai, musika geratzen zait, koreografiekin ja naiz pixkat baldarragoa, baina musika bai. Arantxan-txan, venga! Ja, amaitzen ari gara, pixkanaka. A ver. Arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan. Venga, beste behin eta gero azkarrago, Arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan. Eta orain prestatu azkarrago doala, Prest, venga, Bat, bi, hiru eta lau. Arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan. Azkarrago! Arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arantxan-txan, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan, arabi, guli, arantxan-txan. Osondo, bueno, eta hain azkar dantzatuta abestuta gero, zerbait erlajatzeko. Amaiak, ekarri digu, Amaia, goratzen zarete Amaiarekin? Amaia irakaslearekin, ekarri digu zozketa egiteko jolas bat, horrela eskuarekin. Ikusi eta entzun. Volumena pixkat igo beharko dezu, telebistan bazaudete, igo beharko dezu volumena pixka bat, gero jetxi, eta listo, bale? Zeren nik ez dut lortu hemen, kontu teknikoak ez ditugu, esplikatuko. Amaia eta zozketa egiteko jolasa. Jolasean, zozketak egiteko kantak proposatuko dizkizuet. Nik hemen ez daukat inor jolasteko. Eta orduan, pentsatu dut nire behatzak erabiltzea horretarako. Margotu ditut, eta tira, egingo ditugu kantak hauekin, bale? Zozketa egingo dut nire behatzen artean. Hasiko naiz, venga. Makarron, tipe, epeti, meson, ute, patetite, ute, patitite, a la mesón, tximpon. Venga, kanpora beha txikia. Gelditzen diran lau alduekin, egingo dugu beste kanta. Venga, horrelakoa da hurrengo kanta. Matin, bombin, errege eta sorgin, tipula eta gatza, matin, ipurdi, latza. Kanpora. Eta azkenengo hiru behatz hauekin egingo dugu azken abestia. Pita, margarita, txuria eta polita, ijiaja, laranja, horiskata, pertsenta, guri marrubi, maiatzean etorri. Txapeldun! Aupa Amaia, eskerrik asko. Bueno, eta ja amaitzen ari garaia azkenak, eta hementxe eskaera bat bidaltzen digute, hementxe eskatzen digute, June eta Amaia Larrainzarrek eskatzen digute, aberaldudan asmakizunen kanta, eta ari nintzen zein da asmakizunen kanta. Uste dut dela asmatu genuen abesti bat lehenengo mailan proiektuarena. Uste dut gogoratzen dutela, beraz, kantatuko dugu pixka bat, bale? Lehenengo mailakoentzako. Kanta hau egin genuen proiektuan, ITB-ko proiektuan,
Zeren ITBko proiektuetan, hau gurasoentzako, ze guk badakigu, aurrak eta badakizue, baina egiten ditugu abestiak sortu eta horrelako gauzak ere tarteka, eta gauza oso politiak egiten ditugu. Eta hau, Bakartxo eta Idoiarekin landu zenuten, eta egin genuen kantu hau, bai? Asmakizunen kanta, da asmakuntzei buruz eta asmakizunak dira, bere hortan. Ea zer gogoratzen dudan, Asmatuko dugu, asmakizunen kanta, asmatuko dugu, asmakizunen kanta. Jalok asmatua, zorua garbitzeko, jalok asmatua. Zer da? Fregona! Asmatuko dugu, asmakizunen kanta, asmatuko dugu, asmakizunen kanta. Meutxik asmatua, Graham Bellek sortua, meutxik asmatua, Graham Bellek sortua. Zer da? Rin, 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 telefonoa. Asmatuko dugu, asmakizunen kanta, asmatuko dugu, asmakizunen kanta. Eta baziren gehiago, baina ez ditut gogoratzen, sentitzen dut, baina horiek ziren, gero zeuden gehiago, Trena eta beste batzuk. Bueno, lagunok, aurrera jarritzen dugu, ja amaitu behar dugu, eta esango dizuet zer geratzen zaigun. Entzungo dugu kantu hau, kantu bat, Mirenek bidali dugun kantu eder bat, bai, hori gero esango dut, daukat burua ja, Mirenek bidalitako kantu eder bat, gero, Karmelek bidali digun gauza berezi bat, ez dizuet esango, baina oso berezia, pixkate ideia hartzeko, eta gero Karmeleren bideoa eta gero, egingo dugu azken dantza, eta ja dantza horrekin bukatuko deu, ja por todo lo alto danak dantzan, bale? Orain Mirenen kanta. Mirenen kantak Jon Belokik idatzi zuen letra, eta da, bueno, ezagutuko zenuten, beste eskarie bat, saiatuko naiz. A ber, juten zait burua, eskeia, ordu bete daramago hemen. Hau da, bueno, Resistire kanta ezagutzen dezu, ezta? Ba hori, leheno esan dugu, lehenengo lerroan egon diren guzti hoiei ez gara nekatuko arratsaldeko 8etako txaloa, zuentzat da, eta ez bakarrik arratsaldeko 8etako txaloa, izik eta hemendik aurrerako, izan gaitezen kontziente, bai, nola zenbat eta zenbat jendek egiten duen lan gu zaintzeko eta gu egoteko ondo, eta hoiek dira benetan garrantzitsuak, lan garrantzitsuak ere. Bueno, guztiak dira garrantzitsuak, baina eman behar diegu dagokien garrantzia, zeren batzuetan ahaztu egiten zaigu. Beraz, txalo hau, 8etako txaloa eta betirako txalo bat zuentzat, Resistire kanta, zuentzat bereziki, bale? Mirenek abestua eta Andoaingo Jon Belokik idatzitako letra. Hortxe doa. Martxoaren 12 zen da, ez genuen asko espero, eskola guztiak itxi ziren, mundua bihurtu zenero. Hau ez da hemen inoiz gertatu, guretzat da gauza berria. Etxetik ezin garela atera, bihurtu da gure aldarria. Eutsi deno, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengatik, momentu asko gogorrak diren arren, beste asko gerrago daudela pentsatu hemen. Eutsi deno, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengatik, momentu asko gogorrak diren arren. Eutsi deno, gizarte elkartasuna dugu, gizartasuna adierazgarri, guztiok
ondo egon gaitezen, lagundi ezaiogun elkarri. Langile guztieri eskerra, txalo denak ez dira nahiko, baina txapeldun handiena, ume gazte eta bineko. Eutsi denok, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengatik, momentu asko gogorrak diren arren, beste asko kerrago daudela pentsatu hemen. Eutsi denok, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengatik, momentu asko gogorrak diren arren, beste asko gerrago daudela pentsatu hemen. Eutsi denok, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengatik, momentu asko gogorrak diren arren, eutsi denok, eutsi denok. Aupa miren, bueno, lagunok, pixkanaka, gerturatzen ari gara amaierara, baina, bueno, azken txanda bat, mezuentzako. Einoak, aupa miren, ze polita animo, aupa miren, oso polita, Junek bidaltzen dizkigu stikerrak ere. Stay home, stay home, geratu etxean, hori da. Eta Tania, eta Daniela González, aupa kaskabil, eta lasaiko jaiak, aupa zuek. Gaizka, what are we going to do? What are we going to do? Gaizkak bidaltzen digu, what are we going to do? Gogoratzen duzu, LH-ko batzuk egongo zarete hor, what are we going to do? What are we going to do? What are we going to do? What? Eta esatek eruen gauza bat. What are we going to do? Eta Kokoleoko eskatu digu Anderrek. Bueno, Kokoleoko Karmeleren bideoa eta azken kanta, Venga, Kokoleoko. Gogoratzen zarete? Kokoleoko, Kokoleoko. A ver, tonua, ya. Vale. Kokoleoko, mama Kokoleoko. Kokoleoko, mama Koleoko. Kokoleoko, mama Koleoko. Kokoleoko, mama Koleoko. Aba, mama, aba. Aba, mama Koleoko. Aba, mama, aba. Aba, mama Koleoko. Oiarra kantatu du ama esnatu gaitezen, esaten du abesti honek, eta abesti hau Afrikan kantatzen dute. Kokoleoko, mama Kokoleoko. Kokoleoko, mama Koleoko. Kokoleoko, mama Kokoleoko. Kokoleoko, mama Koleoko. Aba, mama, aba. Aba, mama Koleoko. Aba, mama, aba. Aba, mama Koleoko. Aupa! Eta izuek, ez dakit zuei, baina neri sartu zait sekulako gozea. Asko dantzatu egin deu, dantza asko egin deu, eta ja, bada ordua, meriendatzen juteko. Baina zer meriendatuko dugu, neri ideia bukatu zaizkit. Eta egunero berdina meriendatzea, ez dakit. Eskerrak, Karmele dugun. Eta Karmele gaur ekarriko dugu, errezetatxo bat. Beraz, papera eta boligrafoa baldin badezue, hartu zazue eta hartu errezeta, Erresa da, baina benetan goxo-goxua. Karmelerekin sukaldean. Arginano, échate a temblar.
dantzatu eta abestu ondoren orain tokatzen zaigu indarrak berriro hartzea. Eta hortarako beldartxo bat egingo dugu meriendan jateko. Bale? Begira, oso errex egingo dugu edozeinek egin dezake. Horretarako zer behar dugu? Begira, zuritutako platano bat, beharko ditugu makiltxoak edo horrelakoak zatituta, begira nik hemen ja prest ditut zatitutak, bere hankatxoak egiteko. Zer gehiago beharko dugu? Begietan jartzeko horrelakoak, edo gominolatxo batzuk, edo txokolate zatitxo batzukin ere egin dezakegu. Zer gehiago behar dugu? Beldarraren zatia pegatzeko beharko dugu. Edo nata, edo horrelako gaztatxoa, edo txokolatezko krema, zuei gehien gustatzen zaizuena erabili. Bale? Nik erabiliko dut gaur nata pixka bat. Zer egiten dugu? Lehenengo gauza. Hartuko dugu platanoa eta zatitu egingo dugu. Bale? Segun eta platanoa handiagoa baldin bada, beldarra luzeago aterako zaigu eta platanoa txikiagoa baldin bada, beldarra txikiagoa nik begira. Horrelako zatitxoak egin ditut. Zer egiten dugu? Oso erreix. Lehenengo gauza. Hartzen dugu, begira. Hartzen dugu, esan dugu, edo nata, edo gazta, edo txokolatea edo, nahi duguna, horrela jartzen dugu, bat, bestearekin, pegatuta. Orain, bestea, ere bai, pegatuta. Orain, bestea, pegatuta. Hala, bestea, pegatuta. Hala, eta horrela, beldarraren gorputza egin dugu. Begira, zer egiten diogu orain? Sartuko dizkiogu hankatxoak. Bat, bi, hiru, lau. Nik txokolatezkoarekin egingo dut, nire txokolatea gustatzen zaiteta. 5, 6, baina nahi duenak horrelako gizatitxoarekin ere egin dezake. Hala, 7 eta 8, buruan ez dizkiogu hankatxoak jarriko. Beira, ze polita gelditzen ari zaigu gure beldartxoa. Eta orain ze falta zaigu, bakarrik begitxoak jartzea. Nik horrelakoak jarriko dizkiot, nahi duenak jarri dezake, gominolarekin, edo, esan dugun bezala, txokolate zatitxo batekin, horrela, egin. Eta ja prest daukagu gure beldar goxoa jateko. Hala, honegin, agur! Aupa, Karmele, ikusi dezue, aizu Karmele, igual saiotxo bat egin beharko zenuke, konturatu zarete irakasleak bapatean gauetik egunera youtuberrak bihurtu direla? Ze gauza, nola aldatzen diren gauzak? Bueno, lagunok, amaitzen joan behar gara, eta azken mezutxo batzuk galdetzen digute, Jareta Joanese, galdetzen digute, Mirenen kanta oso politia dela, eta ea letra ikusi daiteke nunbait. Bai, uste dut dagoela grabatuta, noengo grabatu zutela uste dut, eta YouTubeen dagoela bestela, eta han dagoela. Dena den, nola kaskabilenen telegramera idatzi dezun, bidaliko dizugu lotura edo dena delakoa, bale? Hementxe, temazo, haupa Miren, ze polita, ederra, eta Mirenek ziondo kantatzen duen, ojo. Eta hortxe, bueno, lagunok, esandakoa, amaitu behar dugu ja. Ordu eta piko, 120 gaude orain gutxi gora bera, 160 ere izan gera, superongi, amaituko dugu Arantxa Zabaleterekin, bale? Atzo ere bingoaren amaiera, amaitu genuen Arantxa Zabaleterekin. Zer esan behar dugu, bihar karaoke bidali dituzuen bideoak, karaokean jarriko ditugu, bueno, egingo dugu ere horrelako zuzeneko saiotxo bat, esperimento con gaseosa. Gero ikasleen kontzertua ere, dago ere pintxo lehiaketa sartu, Lasai Donostian, dago webgune berezi bat sortu dugu jaiei buruzkoa, eta hor klikatzen duzu eta saltzen da guztia, egunero Lasaiko gosariak, bueno, hor kontsultatu, eta ikusi ahal izango duzue, egitarau osoa, maitasun handiz prestatu dugu zuentzako, irakasle guztien artean, zeren
asko maite zaituztegu eta botatzen zaituztegu faltan pila bat. Eta egingo dugu Arantxa Zabaleta. Venga, danak batera. Tonua. Prest! Kantu honek esaten digu esku bat mugitu eta gero, bueno, jarraitzen dugu. Bat, bi eta hiru. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Esku bat, mugitu, venga, esku bat. Bakarrik esku bat erreza da, Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Bi esku, mugitu, ojo, bi esku. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Hanka bat, mugitu. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Bi hanka, mugitu, aiama bi esku eta bi hankak. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Burua, mugitu. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Gorputza, mugitu. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz esaten baduzu. Barre egingo duzu, ezetz esaten baduzu. Guztia, gelditu. Bueno, lagunok, honaino kontzertua, zuzeneko kontzertu hau, geratzen da emankizuna, beraz, ikusi ahal izango dezue beranduago berriro, errepikapenak, eta nahi dezuen guztia, plazer bat izan da, esandakoa musu erraldoi bat, eta hor txusten zaituztegu, kartel lehiaketara bidalitako kartelekin. Ale, aio! Enuke nahi armazoia soilik izan, enuke nahi farrea opari tabernetan, enuke nahi berriro itxurarik egin behar, jendatxe egiteko momentu txarretan. Ez dakizen batetan utxegin dizu, zentzurik gabeko txorradak esaten jaietan. Ez dakizen batetan aldegin nauzu, eskerrak txarrenan asela matematiketan. Ikasi dut jada, zarkatzen zeruak, konprenitu zaitut irakurtzen jakeruak. Idazteko tristurak badu bere sentzua, baina ez dizut orain kontatuko sekretua. Dena bizkorregi badoa, orduan urrengo geltokian jetxiko gara, Dena bizkorregi badoa, salto egingo dugu lapurren erara, eta jarkian aurkituko nauzu dantzatzen, planeta bitxienak aurkitzen, espaziontziak idatzen, batzutan izan berriak pisten, hemen gure joak inork ez ditu entzuten, eto zaitez jarraitzen gara izaten, gure bizitzen, horreita buru jabe, jarraitezagun aurrera beldurrik gabe, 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 jarraitezagun aurrera beldurrik gabe, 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 beldurrik gabe. Viniloak piraka, lurrak piraka, tanika bat lepoan zuta bio gara, Robert Capa, sartuko gara binaka, apokalipsia ikusteko jarri bibutaka, dana pikutara doatan iegaka, ez dituku kontutan hartuko datak, ez da erlojuen horratzen ora bidea, oingu gara mundu berri honen egileak, malenkoniaren arerio,
iraganak ez gaitu minduko gaur. Ez jarri horren beste serio, maite duguna gure baitan dirau. Momentua da hemen eta orain, abia puntua kokatzen onai, jarri zure espazio trajeak bai. Hemen egongona zure zain. Eta jarkian aurkituko nauzu dantzatzen, planeta bitxienak aurkitzen, espaziontziak gidatzen, batzutan izan berriak pisten. Hemen gure joak inork ez ditu entzuten, etor zaitez jarraitzen gara izaten, gure bizitzen, horreita buru jabe, jarrai dezagun aurrera beldurrik gabe. Beldurrik gabe, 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 jarrai dezagun aurrera beldurrik gabe. Beldurrik gabe, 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 jarrai dezagun aurrera beldurrik gabe. Apurtu erlojua, gelditu dezagun denbora, egan egiteko espazioaren kaiolatik kanpora. Nitasun zutani bat gehi bat, ez dira bi zutani bat gehi bat, eunekoa gara, zoroen erara, zoragarria zara. Hau txizpiak bezala, hau txizpioak ez dudalako ikusi nahi nere ikara, nere gandeko kafea, nire ipar izarra. Saltadako satiro, nitasun zutani bat gehi bat, ez dira bi. Begira kora. Zainen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala pelarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala, eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzan, edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak. Zainen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala pelarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Ilo bakamona ezagutzean, aritz bat jaioko da urbasan. Urteekin ohartuko gara, betirako biziko zela. Lagun ninekin iluna barra, eternala bihurtuko da. Xuxurlatuko digu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak.